Kaixo? Ongi etorri, mil esker etortzeagatik. Eskerrik asko. Egi esateko, internet erabili dut, nire ikasleak pixka bat hobeto ezagutzeko. Horrela egin dudanez, orain benetan ezagutzen ditudala uste dut. Ziur nago, ez dutela ez da ideiarik ere zer dakidan. Ara, joan zen astean, ohartxo batean adierazi zenidan, joan behar zenuela eta lana atzeratuko zela. Behar bada batzuetan despistatuta egongo zara, baina argi dago ez zinela joan. Begira, interneten joan zen asteko argazki batzuk aurkitu ditut, benetan barregarriak dira, hori buruz hitz egin beharko genuke. Begira hau. Hemen neska honekin ohean etzanda zaude. Eta hau komuna dela uste dut eta botaka egite hartzaudela dirudi. Zure bloga ere irakurri dut. Oso divertigarria iruditu zait. Egiteko gaizaren guzti hau ikusi ondoren, azkenean, ez zait uste nuen beste gustatzen. Sorgin madarikatua esaten zuen, benoitzu gaitezen ingelesera.
Internet sekulakoa da. Benetan da azkarra. Milioika pertsonak argazki mundial bat deskarga dezakete. Mugikorra konektatuta balego, norbaitek hau ikusiko luke. Amaren bularretako hartu genuen eta nire lagunak friki bat ematen dut, ezta? Gero argazkia bidali zidan. Orain begira Bluetootharekin ordenagailura pasatu. Gorde, eta botoia usakatzen baduzu, interneten jartzen duzu, eta orduan ezin da ezabatu. Ez! Burutik jota zaude!
Ikus dezagun, 9 klasekoa zara, ezta? Bai. Klasean ongi zaude? Bai, ondo dago. Klasean giro ona duzue? Tira, ea, irribarretxo bat. Irribarretxo bat besterik ez. Tira, egin irribarre. Zergatik ez duzu irria egiten, Tira, motel, ekizu irribarre. Argazkia duzu? Oh, bai, oso ona. Zure notak ere hobeak izan litezke. Eskolanetako batez bestekoari dagokionez, zu askotan falta zara, bazerekien? Bai, barkatu. Baldako erasotzailerik arroputzik. Bulinga edo antzeko zerbait altako. Ez uste dut. Oso ona, pasaitazu mugikorrera. Oraintxe. Bekira, praketa handisa egin duela dirudi. Zer gertatzen da? Tira, erantzun. Norazoaz, Erantzun! Komunera noa. Zergatik ez duzu praketan egiten? Bukatu dugula uste dut. Beste zer kontatu nahi aldidazu. Ez. Ze modu zaude, Marius? Dena ondo doa? Bai, dena ondo.
Kaixo, Kaixo. laguntza itzaket? Ez, eskerrik asko. Begiratzen ari naiz. Kaixo, ze moduz? Hementxe, beti bezala. Oraindik indar berritzen ari naiz. Zer ba, igandean gaixorik egon altzinen. Igande astuna. Baina orain asko hobeto nago. Beno, lasai hartu. Banoa, agur.